Nire izena Jon da, Itxenat Txinatar izena da, han jaio nintzen eta. Baina mundu guztiak Jose deitzen didate, erraza delako. Txikian nintzenean, izena aukeratu genuen eta horrela gelditu da. Nik 9 urteekin etorri nintzen hemen Lasartera, baina ja urte pare batzuk gehiago egon izan naiz Espainiako beste lurralde batzuetan. Familia osorekin etorri ginen, orain dela 30 urte. Baina etxean beti hitz egin dugu txinatarrez. Euskaraz izan da beti ikastolako hizkuntza. 9 urteekin etorri nintzen, eta urte horrekin LH3 mailan sartu nuen ikastolan. Eta hor ja, ezinbestekoa esan euskara ikastea eta ikasi nuen. Lehenengo urtea gela separatua jarri ninduten, beste bi gelakideekin, baina gero LH hau 10 urteekin normala, beste umeekin elkarrekin ikasi nuen. Eta hortik aurrera batxilergoa bukatu nuen, dena D eta D edo B ereduan, ia dena euskeraz, eta ondo. Egia esan da gutxi erabili izan dut, ni txinatarrak sozialadea horrelakoa da eta gure familian ez dugu inoiz erabili. Eta familiaz kanpo nik lagunekin beti hitz egin izan dut gaztelaniaz. Horraz, gutxienez nik gazten nintzenean ikastolako hizkuntza bat zen bakarrik. Baina, azkeneko 3-4 urteetan, nire alabakin eta pixkatxo bat errekuperatu izan dut eta kantak eta jokoak egiten ditu. Baina normal hitz egitarakoan beti txikitatik hitz egin diot txinatarrez. Eta behin saiatu nuen euskaraz hitz egitea, esan nion, hasiko dugu etxean euskaraz hitz egiten, eta kanbioa, aldaketa hori ez zuen ondo hartu eta ezin izan du etxean. Ipuinak, daukagu etxean liburutxoak, ipuinak, eta normalean ez nahi nuen beste, baina irakurtzen diot. Azkeneko urte erdian animatzen dut berak irakurtzea. Irakurri dezuzuk. Eta pizkanaka, saiatzen gutxienez. Ikastolan hasi dira irakurtzen eta praktikatzeko ere. Nire alabak ikastolan ikasten dituen abestiak eta nik txikitan ere ikasi nituen. Eta posten daiz, lagundu ahal izateko eta irakasteko eta horrela. Punto horretatik oso ondo. Abesten dugu etxean eta idazten diogu, hitz batzuk gaizki kantatzen duela zuzentzen diot, eta ondo pasatzen dugu, hori eskerrak nik gazterik txikitan ikasi nuela. Nire emaztiak ezaki, eta ezin du lagundu, baina pike bat dakagun parejan. Nik ez naiz inoiz euskaltegian apuntatu. Ez du beharrik ikusi. Ez dute inoiz esan euskaren titulorik edo objektibo bat. Niretzat euskara beti izan da, euskarak eta beste hizkuntzak beti izan dira erraminta bat komunikatzeko. Eta hemen nire inguruan ez dakat inoiz izan derrigorrezko beharrik. Ingenieritzan egiten dut lan eta ingelesa izan da garrantzitsuago euskeraz baino. Egia da, hemen inguruko industrian edo enpresan jende asko hitz egiten dute euskeraz. Eta ulertzeko ondo etorri zait. Hitz egin ez didate inoiz hitz egiteko eskatu. Normalean ez dut euskara erabiltzen, ez lagunekin eta ez hemengo komertzioekin, baina azkeneko urte pare bat urteetan erabili izan dut nire alabaren gelakiden beste gurasoekin. Eta praktika ondo hartu dut eta gustatu egin zait, baina agilidadea falta zait eta batzutan trabatzen naiz.
baina, bueno, ondo pasatzen dut. Busaso askok, azten dute elkarrezketa nirekin, eta nik jarraitzen dut, eta, bueno, eskertzen dut. Baina niri pertsonalez oso... Ez lotxatia, baina ez hain soziala. Beste situazioetan ez dut erabili izan beharrik. Egia da, orain beste gurasoekin praktikatu izaneaz, batzutan ateratzen zait hitz batzuk edo esaldi batzuk ja normalago. Adibidez, egunon, ze modu, ze bada, eskerrik asko, nola zoaz, batez ere nire alaberen gelakidekin ere. Ze moduz, nola zoaz, parkera ondo pasatzen duzu. Bueno, normalago ateratzen zait, ja. Txakuneko proiektuak ezagutzen ditu. Bai, eta behin baino gehiago, inskripzioa hartu dut, eta baina ez dut inoiz apuntatu. Batez ere, nik ez naiz persona oso soziala. Ez da gustatzen jende askotako inguruak. Nire amaztea joan da, behin edo pare baldaldiz joan da, baina umeak jolasteko batez ere. Ni orain difikultadeak aurkitzen ditut, eta nire alabari alderantzizkoa egin nahi diot. Txikitatik euskaraz ohitu, lagunekin euskaraz hitz egin, gero gaztelania ikasiko du, errazagoa da. Baina euskaraz gero nire adinekin ikasteko ja zailagoa da, euskaldegian edo horregatik animatu dugu alaba txikitatik euskararekin harremanak gehiago izatea. Niri gustatzen zaidana gelan bere lagunekin euskaraz hitz egin dutela. Eta parkean guraso guztiak animatzen diegu, egin euskaraz ulertzen duela, ulertzen dutela, eta animatzen dugu euskaraz hitz egin eskolaz kanpo ere. Ondo.